Ba, ikusten duzuen bezala, ni kaleratuta izan naiz, pena asko daukat e, kaleratu izan da zelako. Esperientzia oso oso ikaragarria dirutu izait. Egunak oso ondo ego e, pasa ditut, nire aitzanerekin, al, nire alboko oso ondo egon naiz, e, oso ondo kongenatu dugu. Eta niri ba, esperientzia asko gustatu zait, ondo egon naiz, eta aitzaneri musu pilo bat di bilatzen diot, eta etxeko hei, hor daukada mutila alain, muizu handi bat, eta, bueno, esperientzia egunekoa izan da. Bueno, karrik esatea hainari eskerrik asko, eh, pazientzia asko egin eh, komportatu da nerekin, pazientzia asko egin nerekin, eta nere ekipoi honenak zaetela. Gorriak horria imusio bat eta abergaltzen dezuten. Eta listo. Gaztea.